Behar gero, kompainia gehiago, ez esan dudan bezala, azken finean, iniz, ematen diate saria, baina nirekin gire guztiok ere bai, sari hori daukatela nirekin batera. Horregatik, dakau hemen, lehenengoa, Inez Gozekoa, tegrizarekin! Igual da unea, zutik egizagozeko dago jende, ezea gaia. Inez, hemen daukago, los metales del terror, esaten genienak, Blondie, Fino y el trombón! Sonando horretan dakau, Kaki Alcarazo mítico! Zami honean, sariarena esan zian, merezita, jango nahi zikibera behar dena, horaxe da, Kaki Alcarazo eta berri ere bai, gurekin, Mikel Anestesia! Atzekaldean, beti eta guardian, esaten nuen bezala nire bizkarri zura izan du da horren beste urtez, nire horrekin galetikan, dakagu Pizza Power! Eta nola ez, hasieratik ere bai, ondoan nire anaia, Iñigo Muguruza! Bagoaz nire batu da mesala, Jon Maia ditugu bi hemen, gainera, bata dantzaria esan zuena, batzatzen du herri bat ez da inosizko, eta Jon Maia gainera bertsolaria. Atrebetu eskero, hausatu eskero Jon Maia, behin abestu zenun ere bai, edo bitan, badago zuretako mikrofono bat hemen prestatuta. Guazen aurrera!